Zinemaldiko bigarren eguna eta Baules dokumental berezia estreinatzen da gaur. Eta lan horren zuzendaria daukagu hemen gure artean, Juanmi Gutierrez. Zer moduz? Kaixo, kaixo, ondo, san beharko. Estreinaldirako prest altzaude, Juanmi? Bai. Bai, baina ez da lehenengo aldia. Zenbagarrena da du? Amargarrena da. Amargarrena Donostiako zinemaldian. Bai. Bueno, baina suposatzen dut, amargarrena izanik ere, estreinaldi bakoitza berezia izanen dela. Bai, oso berezia. Urduri nago, baina tira. Urduri zaude oraindik? Bueno, sekura ez dut ikusi pantalla hundian, ez dut ikusi oraindik. Eta netzat ere sorpresa izango da. Nola ematen duen pantalla hundian, ez? Claro, beti egoten zarete horren esperoan, ez? Aber pantalla hundian nola jasotzen diren kontatutako gauza guztiak. Bai. Kontatzen duzun horren artean, Leongo gizon baten historia berezia kontatzen duzu. Ze berezitasun dauka historia honek? Bueno, Julián López da gizona. Julián López da gizona, guk deitzen dugu Aitona Julián. Aitona Julián. Aitona Julián deitzen dugu. Eta, bueno, bea Mexikora, juntzan 1931. Eta handik aurrera, etzen berririk eman Espainian zeuden bere familiari, eta Espainiako familiak uste zuen hilda zegoela, Mexikon, baina ez zen hilda. Eta, bueno, ustekabez eskutiz bat etorri izan Mexikotik, bai? Esan ez Julián hiltzala, eta famili bat zeukala Mexikon. Eta hor sortu zen, bueno, beha, Mexikoek ezekiten ere ez, hemen Espainia zegoela beste familia bat, eta alderantziz, hemenguek ezekitela ere ez, pues, han familia berria bueno, egin zuela. Orduan, hemen familia bat eraikia zuen, baina Mexikora joan zen, eta beste bat eraiki zuen. Bai. Bi familia izan zituen. Bi familia, eta, zu Juanmi, nola iristen zara Julianen historia honetara? Bueno, hori da nola baiteko nire familiko historia bat. Bai? Nire koinatuak da Aitona Julianen biloba. Ah, bale. Eta, bueno. Orduan gertuko historia duzu, gertuko orduan. Gertuko historia, bai, gertukoa. Claro. Personala, nola baita personala. Hemengo familiko biloba bat bai. Ezaguna duzu, eta bera hasten zaizu kontatzen pixka bat bai, gertatutako guztia. Kontatu zigun bere historia, eta iruditu zizegun oso histori polita zan, eta pelikula batean sartzeko. Paske, hazi era, badago beste berezitasun bat. Zein da berezitasuna? Bueno, hazi eran, bai? Espainiako familia jakin zuenean gertatutakoa, lehenengo reakzioa izan zen nahiko hotza, eta distantea, claro. Esan ez, bueno, ez... Ez diguzu kasurik egin eta beste familia bat sortu duzu, ez? Bai, eta, bueno, izan zen, eta, bueno, denbora pasa da, eta bilobak hartu zutela bere gain, no se, berriro, aldotzeko, harremanetan jarratzeko, bai. Eta, bueno, nik ikusti du dauda berezitasun bat, ez? Lehenengo belaunaldia ezet esan zuen, claro. Eta bigarrena esan zuen, bueno, bai, zergatik ez. Osea, bilobek aurrera eramaten dute egitasmo hau, esan dezagun. Bai. Eta dokumentalean, bi familiek parte hartzen dute. Bai. Nolakoa izan da parte hartze hori? Hasieratik baietza esan zuten, edo nola izan zen prozesu hori? Bueno, problema nagusia izan zen Espainiako familikoekin, eh? Bueno, hasi eran, ez zuen batzuk nahi zutela eta beste batzuk ez zutela nahi. Eta bizkaneka, ez zutenan nahi aldera, bueno, aldatu zuten. Bilobek egingo zuten hor lan handia, ez da? Eta Mexikoaren aldetikan nahiko baiezkoa izan zuten hasi eratik. Eta, bueno, han aurkitu genuen jendea, oso maitekorra, oso esperientzia polita izan zen. Esperientzia horretan grabaketaketan olakoak izan ziren. Izanen duzu hor zer kontatua, Juanmi? Bai, oso polita izan zen. Guretzat, Mexikoaren gandik izan genituen prejuizio guztiak,
bueno, bertan bera gelditu zeran, ezta? Bai, bai. Eta orain Donostiako zinemaldian ikusteko aukera izanen dugu, baina gero non ikusi ahalko dugu dokumentala, Baules dokumentala? Bueno, zine komerzialetan seguro ezetz, baina bai zineklubetan, kulturetxeetan, eta festibeletan, olako zirkuitotik bai. Bai. Zure semea Pello, desentetan egonda hemen Zurriolako bai, bai. Butakan ere, eta berak ere film labur bat dauka, bai, zain. Ez? Zer kontatzen aldi guzu? Bai, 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 nire gustatu zitzaidan, bai? Kargarria, nahi, humore puntio bat daka, estilo berezia, daka ere, oso personala, gustatu zitzaidan. Aitak zer esan behar du, ezta? Xavier Leterek, bueno, Letek, bai? Gustatuko zitzaidan, segurak. Seguro, eh? Zugu badakizu. Bai. Zinemaldian oso, bueno, ohikoa duzu hemen egotea, etxean bezala egonen zarela suposatzen dut. Izaten duzu tarterik beste pelikulak eta ikusteko? Bai, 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 bai. Ikusi duzu zerbait dagoeneko? Bueno, gaur atzo ikusi zenuen? Atzo, bai, bai. Argentinarra ikusi nuen, bai? Eta bueno, oso polita. Bai, gustora. Bai, bai. Komedia bada. Bueno, ba zure 10. Esan duzu egin duzula aurten hemen zinemaldian. Ea, 11. Ere badatorren. Bui, auskalo. Auskalo. Ez daukazu orain esku artean besterik? Ez, hainik ez. Bueno. Bukatu berria daukat, Baules, eh? Bueno, baina, bueno. Ja, egina dago. Guztu, bai. Ja, estrenatu da? Ekainean bukatu zan. Ekainean, pentsa, ez da inbeste denbora. Bai, orduan atxeden hartzeko denbora behar duzu. Bai, bero beroa dago, hainik. Vale, utziko dugu orduan reposatzen, eta etorri daitezela etorri beharreko guztia.